Grabatzen ari garen unean, gaueko 11 izateko 6 minutu falta diren honetan, Paris Saint-Germainek eta Realak Printzipeen parkean Parisen jokatu duten Txapeldunen ligako final zortzirenetako norgehiagokaren analisia egingo dugu. Txuri urdinak ilusio handiz iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, naiz eta ez diren boladarik onenean iritsi, baina Paris Saint-Germain da eta 2-0 irabazi dute frantziarrek. Gogoratuko dugu Paris Saint-Germain aurrekoan Lili irabaztetik ez etorrela 3-0 emaitzarekin, eta Realak galdu egin zuela Osasunaren aurka anoetan 1-1. Hamaikakoei dagokienez honela atera dira bitaldeak. Gigi Donnarumma atera da Paris Saint-Germain aldetik ATP-an, lauko lerroa atzealdean Arraf Hakimi eskuinetik, Lucas Beraldo ezkerretik eta Marquinhos eta Danilo Pereira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Zaire Emery, Fabian Ruiz eta Bitina, eta goian eskuinaldetik Ousmane Dembele izan da, ezkeraldetik Barkola, eta goian izarra, munduko jokalaririk onena une honetan behar bada, Kylian Mbappé. Realari dagokionez, Imanolek 4-2-3-ko sistema atera du, Alex Remiro izan da ATP-an, Javi Galan ezker hegaletik, Lenormand eta Zubeldia atzealdearen erdialdean, Amari Traore eskuin hegaletik, zelai erdian Euskarri moduan Martin Zubimendi, aurreratu Xeago, Mikel Merino eta Brais Mendez, eta goian ezkerraldetik Barrenetxea eskuinaldetik Take Kubo, eta Andres Silvak jokatu du. Mikel Oyarzabal zalantza zen jokatuko ote zuen edo ez, azkenerako ez du jokatzerik izan jokalari eibartarrak, atzoko irudietan ere ikusten genuen, etzebilela ziuraski bere unerik onenean, baina kontua kontu Imanolek erreserbatzea erabaki du. Norgehiagokari dagokionez, Realari gauza on asko ikusi dizkiogu, naiz eta galdu egin duen, lehenengo zatian lehenik eta behin Txapeldunen ligako norgehiagoka batean irten behar den bezala irten dira txuri urdinak. Hau da, inongo espekulaziori gabe, PSG-ri arnasa hartzen utzi gabe, eta hori benetan gakoa izan da. Hor ikusi dira beste alde batetik paristarren gabeziak une batzuetan. Izan ere, Realak erasotzen zuenean, paristarrek askotan ez zuten ongi defenditzen, eta Realak, ez behar bada aukera garbia sortzeko, baina bai area zapaltzeko eta arriskua sortu du, eta hori nik uste horrelako gauzak itzuliko norgehiagokarako ere kontutan hartu behar dituztela, Paris Saint-Germainek zertan egin duen huts. Gerora ordea, egia da, norgehiagoka hasiera naiz eta Reala altu presionatzen hasi, sekulako aukera izan du Kylian Mbappé, korre baloi bat lasterka egiten utzi du, Igor Zubeldiak jarraitu dio, ez du harrapatu, eta Alex Remirok sekulako eskua atera du, eta egia esan horrek egin batean salbatu du gaurkoan Reala une horretan behintzat. Gerora ordea, Realak nortasunarekin jarraitu du, ongi jokatu du, zelai erdian ongi kombinatuz, behar bada Ander Barrenetxea, ez? Halako egunetan Ander Barrenetxea bezalako jokalariak protagonistak izatera, diferentziak markatzera deituta daude, baina gaurkoan Ander Barrenetxeak ez du horrelakorik lortu, oinarrian oso ez duelako bere eguna izan, baloi normalean ies egiten ez dien, baloi asko ies egin diote, horrez gain izkin egiterako garaian ere, Arrafen aurrean zaila izan da, eta zer egingo zaio, ez da, hau futbola da, eta kasu honetan Ander Barrenetxeak ezin ditu beti egun honak eduki. Lehenengo zatian esan bezala Reala ongi, Paris Saint-Germain ere tentuz, errespetu handia erakutsi dio Realari, baina tarteka erasoan, eta Kylian Mbappé zorionez, protagonismo handirik izan gabe, baita Ousmane Dembele ere. Hala ere, azpimarragarria iruditzen zait, Paris Saint-Germainen inguruan hitz egiten dugunean, ez? Normalean hitz egiten dugu Mbappé edo Dembele edo Asensio, alako jokalarien inguruan, Arraf bera, baina gaurkoan Zaire Emeria aspaldi lehengo urtetikan esango nuke Paris Saint-Germainen dinamika horretan dabilen jokalari batetik. Eta bestetik gaurkoan titularitzan den Barkolak norgehiagoka oso ona egin dute. Ez da ahaztu behar Zaire Emerik 17 urte besterik ez dituela.
Eta begira ja da zen olako zelai erdiko jokalari puska den. Ikeragarria da, gaurkoan, Paris Saint-Germainek zelai erdian ez nuke esango Reala baino gehiago izanenik, baina maila ikeragarria erakutsi du eta askotan egin batean arriskua hortikan hasten zen, etzen atzelariek Dembele edo Mbapperi edo ez, zelai erdian hor, Fabian noski esperientzia handia duen beste jokalarioa da, Bitina ere Paris Saint-Germainek fitxatu zuenean kalitatean, baina batez ere Zaire Emery, azpimarratuko nuke, 17 urterekin zenolako nortasuna duen jokalari honek, eta Barkolak ere oso norgehiagoka hona egin du, bigarren zatien gainera, aipagarria. Izan dena, lehen zatiaren amaieran hor Mikel Merinok sekulako zartakoa eman dio, baina lan gara joan da baloia lehen zatiaren amaieran, eta ondorioz usnako emaitzarekin atera dira txuri urdinak, eta naiz eta presionatu Paris Saint-Germain deseroso eduki aukera handirik sortu gabe ikusi ditu, hortake ohiko moduan kanpoti barruraka, baina Paris Saint-Germaineko jokalariek oso ongi defenditzen zuten jokalari japoniarra, Ander Barrenetxea esan dugu ezinean, Andres Silva saiatu da, behar bada beste norgehiagok eta baino protagonismo gehiago izan du, baina Andres Silva bezalako jokalari batek area barruan izan behar du protagonismoa, eta gaur naiz eta itxura ona eman duen ez da nahikoa, bera kalitateko jokalari batentzat. Eta hemen, 56. minutuan Amari Traorek min hartu du, belaunean kolpea, Paris Saint-Germainen alde kornera izan da, eta Kylian Mbappek 58. minutuan kasu honetan pase on baten ostean, Dembeleren pase on baten ostean gola egin du. Hemen garbi dago, Amari Traore une horretan atera da zelaitik, Amari Traoreren marka zen Kylian Mbappe, eta gola egin dute. Eta hemen ikusten da, Championsa zer den, ez? Oso txapelketa exigentea, eta akatsik onartzen ez dizuna. Eta hemen ikusi da, Kylian Mbapperen jokaldi honetan, gainera horrez gain askoz ere gehiago uzten dute epaiek jokatzen, eta hori ere aipagarria iruditzen zait, eta oraintxe bertan aipatuko dut gainera. Horrela, hau da futbola, gaurkoan ikusi duguna, eten gutxi epaia jokatzen utzi du, falta txiki bat etzen falta oso zehatzak adierazten zituen, kontaktu nabarmenak zeudenak. Hau da, honek izan behar du, baina noski ligan askoz ere gehiago eteten da, jokoa. Hauek esan da, gol honek bi aldeak ekarri dizkigu, batetik Reala erabat jaitsi egin da, eta bestetik Paris Saint-Germain igo egin da, ez? Eta 76. minutuan, logika guztiarekin Ander Barrenetxea kendu du, jada erabat norgehiagokatikan irten da zegoela esango nuke Donostiarra, baloiak ere kontrolatzeko lanak zituen, horrez gain ezin zen nagusitu Arraf eta Fabian eta hauen aurrean, eta Imanolek erabaki ona hartuz, kentzea erabaki du eta Arsen Zakarian sartu du. Arsen Zakarian saiatu da ez da noski Ander Barrenetxea bezain jokalaria bila eta azkarra, askoz ere gehiago da jokoa sortzen duen jokalari bat, baina ez da gaizki aritu den unean, Realaren erasoan ere parte hartzaien, naiz eta bigarren zatian golaren ostean ez duen asko erasotu Realak. Hortikan aurrera, 72. minutuan, Lucas Hernández eta Marco Asensio atera ditu Danilo Pereira eta Barkolaren ordez. Gogoratuko dugu, Danilo Pereira atzora arte zalantza zela, gaur jokatuko zuen edo ez, azkenean jokatu du, eta bestaletik Barkola, 70. minutuan, ez dugu esan, baina kontraeraso baten ondorioz, hor Amari Traorek beste akats bat egin du, Barkolak ezkerretikan barrurantza sartu, area zapaldu, eta maixuki gainditu Ale Remiro, eta horregatikan Barkola orain aipatu du, eta horren ostean aulkira joan da, baina gola eginda eta norgehiagoka oso ona jokatuta, eta Danilo Pereirak ere hor Andres Silva erabat jokoz kanpo utzi du, erdialde horretan, berak eta Marquinhosek, esperientzia handiko jokalariak, biak alabiak, eta Lucas eta Asensio atera dira, hauek ateratzerako da emaitza bi eta utxekoa zen, Asensio saiatu da, egin du jaurtiketa bat azken minutuetan, baina orokorrean ezer gutxi.
Eta hemen jada Reala erabat akituta zegoen, eta hemen garrantzitsuena zen, 3. gol hori ez jasotzea eta ahalik eta bizien iristea itzuliko norgehiagoka horretara. Eta 78. minutuan Imanolek aldaketa hirukoitza egin du, batetik Jon Patxeko sartu da Lenormanen ordez, Lenorman logikoki kendu du, txartela zuen, jada norgehiagoka galduta edo gaurko behintzat amaitutzat eman zitekeen, eta Jon Patxeko sartu duen. Jon Patxekok izan du bere aukera, baina orokorrean defenditu, ez du asko defenditu behar izan. Gero, Brais Mendez kendu du Beñat Urrientesen ordez, Brais Mendez ikusi izkio norgehiagoka hobea gaur berari gustatzen zaion postu, erdipuntako postu horretan ikusi dugu, saiatu da, baina esan dugu bezala, Paris Saint-Germaineko zelai-erdia ere ikeragarri ongi ibili da, oso ongi zaindu dute Merinok, Zubimendik eta Braisek osatzen duten zelai-erdi zoragarri hori, eta horregatik Braisek ez du protagonismo handirik izan, eta horren ondorioz, Beñat Urrientes atera da, Beñat Urrientesek minutu honak jokatu ditu, nortasuna erakutsi du, erasora gehiago joan da defentsa baino, fresko zegoen jokalari bat zen, saiatu da, baina ez da nahikoa izan. Eta Umar Sadik ere atera du, 79. minutuan, Andre Silvaren ordez, esan dugu Andre Silvak behar badarea kanpoan, barruan baino parte hartze gehiago izan du, eta baina hori ez da nahikoa, esan dugu bezala ez du jaurtiketarik egin Donnarumaren atera Andre Silvak, eta hori, hobetu behar duen zerbait, eta Umar Sadik ere atera denean, saiatu da jokaldi bat baino gehiagota, baina honek ere ez du ezer handirik lortu. Eta gero, 83. minutuan Dembele kendu eta Kolo Muani atera du, Kolo Muanik ere aukera ederro bat izan du, kanporak eta ia isteko, baina ez du sartu eta horrek mantentzen duen batean Reala bizirik urrengo norgehiagokarako jada hemen esaten dugu, Reala saiatzen zen, presionatzen, fresko zeuden jokalariekin, baina Paris Saint-Germainek oso kontrolpean zuen norgehiagoka, eta horrek ikusten zen ez ziola ies egingo inondik inora. Eta azkenik Aranburu atera da Galanen ordez, lehen norgehiagoka izan da Javi Galanek Realak fitxatu duenetik ez dituela 80 minutuak jokatu, norgehiagoka oso ona egin du, ez du aipatu lehen Javi Galan, baina orain aipatu behar da, Zeltan ikusten genuen Javi Galan hori ikusi dugula gaurkoan bere galetikan ateratzen, barnera kasartzen, erritmoa aldatzen, eta horrek asko eman diezaioke Realari. Gaur behar bada ez du eragin handirik izan, baina nik uste hurrengo norgehiagoketan Galan horrela aritzen bada, erne ibili beharko dela Realarekin ere. Eta azkenerako 2-0 esan bezala, orain itzuliko norgehiagoka eratzen da, hau Championsa da, ez dago ezer erabakita, eta ze gertatzen den martxoaren 5 horretan. Gure aldetik besterik ez, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan agur.